2020 urtea pandemiaren urtea izan da, eta baita nola ez kulturaren esparruan ere. Horregatik, kulturaren balantzeari eskaintzen diogun zenbakian, pandemiak ekarri dituen ondo ez eta sortuko dituen ondorenez gogoeta egitera gonbidatu ditugu hainbat egile. Artikulu nagusia Katixa Agirrek idatzi du. Beste 3 artikulugileak Alberto Barandiaran, Olatz Osa eta Xabier Landabide izan dira. Mahai inguruaren bueltan bildu ditugu kulturgintzaren alorrean diharduten 5 lagun. Edurne Azkarate, Igor Elortza, Xabier Gantzarain, Katxi Potxelu eta Castillo Suarez. Eta 4 marrazkigile ere gonbidatu ditugu, beren irudiak egin ditzaten. Dani Fano, Eider Eibar, Jose Bizki eta Nerea Unanua. Zenbaki osatzeko, Juan Mari Torrealdeik Euskal Liburugintzari buruz egindako azterketari jarraipena eman diogu jakinetik. 1976an ekin zion Torrealdeik azterketa lerro horri, eta oraingoan 2018ko liburugintzaren txanda izan da. Eta beti bezala, kontrasalean, Unai Iturriagaren irudia, kulturaren osasunaz. Eta badakizue, pandemiaren garaian, inoiz baino gehiago, poliki irakurri eta ondo bizi.